Eguardion guztioi, pixka eta arraro xamarra da format hau, inork ez dudalako ikusten, eta, suposatzen dut jende asko dagola gaur, horatzean gaur EH Bilduk esan beharrekoa entzuteko. Lehenik eta behin esan behar dugu, hilabeteak daramazkigula albiste txarrak entzuten. Ezin gaitezke atera gauden kontestutik, pandemiaren kontestutik, eta mundu guztia kontziente da, momentu honetan, osasun arazo larri baten aurrean gaudela, eta baita ere Euskal Herria Bilduk askotan esan duen bezala arazo ekonomiko eta sozial larri baten aurrean gaudela. Albiste txarrak izan dira, beraz, nola baita ere egunero entzun ditugunak. Atzo aldiz, albiste hon bat sortu genuen, albiste hon bat landu genuen, eta albiste hon bat eman genion Espainiar Estaduko langilegoari, Espainiar Estaduko herritar sektorei, eta baita ez, nola ez, Euskal Herriko herriari eta langilegoari. Beraz guk, lehenik eta behin, esan behar duguna da, atzokoan albiste on bat eman geniola sektore herritar eta langilei. Eta beraz, balorean jarri nahi dugu atzo egindakoa. Atzo egindakoa guretzat sekulako garrantzia du. Atzo, akordio politiko bat sinatu genuen, eta akordio politiko horren atzean, hainbat eta hainbat langile, herritar, emakume, gazte eta abarren xedea zegoen jasota. Atzo bat egin genuen, greba orokorrak egin dituztenekin, erreforma laboralaren aurka mobitu diren sektore guztiekin, atzo bat egin genuen herriarekin, Euskal Herrian eta Estaduan. Atzo politikak bat egin zuen jendearen interesarekin. Eta hori ere albistea da. Eta hori gertatzen da askotan EH Bildu tartean dagoenean. EH Bilduk akordioak egiten dituenean, politikak bat egiten du jendearen beharrekin. Eta atzo hori egin genuen. Bigarrenik, akordioaren edukiak eta Euskal Herria Bilduk. Askotan tokatzen zaigu Euskal Herritik haratago kanpora azaltzea nortzu garan eta zertan eta zertarako gauden politikan. Euskal Herria Bildu anitza den erakunde politiko bada. Euskal Herria Bildu independentista da, euskalduna. Eta Euskal Herria Bildun ezkerreko sektoreak biltzen ditugu. Sozialdemokratak, sozialistak eta komunistak. Hori da Euskal Herria Bildu. Euskal Herria Bilduk printzipioak ditu. Printzipioak ditu. Eta printzipioen artean badira batzuk oso ezagunak direnak. Euskaldunak txikitatik ikasten dugu emandako hitza sakratua dela. Euskaldunok hitza ematen dugunean bete egiten dugu. Euskaldunok zerbait akordatzen dugunean bete egiten dugu. Euskal Herria Bilduk akordioak egiten dituenean, akordioak sinatzen duenean, euskalduna garelako besteak beste, sinatu egiten dugunean, kumplitu egiten dugu. Eta hori mundu guztiak badaki. Bigarrenik, zuzenbideko printzipo batetara goaz, gaur Pablo Iglesiasek berak aipatu izan duena, pacta sunt servanda. Horrek esan nahi du, paktatzen duena, akordatzen dena, kumplitu egiten dela. Hori da gure printzipioa, eta horretari atxikitu egiten gatzaio. Akordioa sinatuta dago. Akordioa hau da. Akordio honek piztu zituen ilusioak atzo, langilegoan, Euskal Herrian, Espainiar Estaduan, eta akordio honetarako lan handia egin dugu, eta gu akordio honekin bat egiten dugu. Eta akordioak esaten duena esaten du, bere literalidadean. Beraz hori da sinatutako akordioa. Eta guk akordio horrekin bat egiten dugu. Bigarrenik, eta bukatzeko, Euskal Herria Bilduk ez du politika ulertzen merkadilloaren eta merkatu persa bat bezala. Ez. Guk horretan ere, eta beraz Estaduko hainbat sektorek entzuten egongo direlako, gaur omenaldi txiki bat egin nahi diogu baita ere, orain dela gutxi juntzaigun Julio Angitari. Guk printzipioak ditugu,
Eta guk hitza bete egiten dugu. Eta guk politika herriarekin egiten dugu. Eta guk politikan akordioak egiten digunean, politikak herriarekin bat egiten du. Eta beraz, esan nahi duguna da, gu ez gaudela politikan telebistan ateratzeko edo famatuak izateko, gu ez gaude politikan gero badakigulako, ez dakigu ze administrazio kontseiluan bukatzeko. Gu politikan gaude, gure herriarentzat askatasun nazionala lortzeko, eta jendarte aurrerakoi edo berdintasun zale bat osatzeko. Eta horregatik eta horretarako gaude politikan. Hoi dira gure printzipioak. Eta beraz horrekin, gauza bat esan nahi dugu. Herri honek greba orokorrak egin ditu erreforma laboralaren kontra. Eta kalean egon gera. Eta hori borrokatu egin dugu. Eta atzo hori akordio batetara eraman genuen. Eta hori kunplitu egin behar da. Hori kunplitu egin behar da. Inork ez duelako eskubiderik atzo piztutako ilusioa zapuzteko. Inork ez du eskubide hori. Beraz gu jendeari esan nahi dioguna da, Euskal Herria Bildu jarraituko duela lanean atzo sinatutakoa kunplitzeko. Hori izango da gure lana hemendik aurrera ere. Inor, berriro diot, ez duelako eskubiderik atzo piztutako ilusioa zapuzteko. Eta guk argi eta garbi esaten duguna da, lan horretan bidelagun izan nahi duten guztiekin lan egingo dugula. Orain arte bezala diskrezioz, arduraz eta sakontasunez, printzipioak mantenduz eta printzipioak gordez. Beraz, ez gara geldituko erreforma laborala derogatu arte. Lan horretan jarraituko dugu. Uste dugulako hori dela Euskal Herritarren, Euskal Langilegoaren eta Estaduko Langilegoaren xedea eta nahia.